Gaurko Tumatxak saioan, punkari buruz hitz egingo dugu. Punkaren epizentroa Ingalaterren izan zen, baina bere tentakuluak Euskal Herrira ere iritsi ziren. Sonriendo, has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca, nena, no. Junto a ti buscaré otro mar. Anastasio, zer moduz, no? The Clash, Sex Pistols, talde hauek eragina handia izan zuten Euskal Herriko musikan. Punk mugimendua indarra handiz sartu zen, eta bertan ere abesti mitikoak sortu ziren. Mugimendu hori oso ongi ezagutu zuen Anastasio. Bai, zeinek ez ditugu gogoratzen, basura, cicatriz en la matriz, rape, Segismundo toxikomano, talde ezagunak. Talde ezagunak eta handiak dudarik gabe. Eta bestiak oraindik ezagunagoak. Eskupe, Eskupe, Palomán, Palomán. ya no quedan más cojones, escorbuto a las elecciones. Abestia handia. Baina ezin ahaztu zuk konposatutako abestia. Mito bihartatu zena. Claro, abesti honek ere gizartearen uskeriari aurre egin nahi zen. Agintarien ustelkeria salatu nahi zen. Txikienekin hasita. Animatuko bat zinen. Kantatzera? Niretzat hor izan ditzake. Ni preparatuta etortzen naiz. Baina? Run, Robert, run, po, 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 run, Robert, run, po, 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 run, Robert, run, po, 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 run, Robert, run, po, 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 run, Robert, run, po, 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 run, Robert, run, po, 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 po. Stop. Bai, bueno, stop da nahi gelditu enpresatek. Normalean, bai. Bai. Anastasio, zergatik Land Roverra eta ez Land Roverra? Land Rover. Esan da Land Rover. Lugara iritzen da, bat? Land Rover. Land Rover ez da existitzen. Txorakeri galantaek. No, Joder. Txekat. Eta bostinari dagokionez? Bai. Po. Sortzi. Po. Po. Sortzi. Eta bigara momentan xe. Land Roverra. Po. Zazpi. Xe. Po. Sei. Jaringoak ez da. Hala, nik espare maia izan gaiak. Eta Anastasio, Bota. zergatik po? Hala. Harrapatu nago. Sona hor, Inkongruentzia bat zen. Totala. Porque Land Roverrak denozekiu pi itxirla. Erratik abetxe. Baina ni po. Arritu nitxo. Ja, baina bakize pasatzen. Hor, fofito eta beste zera egintzula. Hori sartzen da. El auto nuevo de papá. De papá. Pi, zera. No, Vamos de paseo. Pi. En un auto nuevo. Pi. Pero no me importa. Pi. Porque llevo torta. Pi. Bueno, ningo nean, Land Roverra pi, esango zietena, zan kopiatzen hasi. Pi, fofito egiten. Eta P? Itxusilek. Claro, ni... Itxusilek. Apolitiko, no. Claro, izango behar, Land Roverra
Mariano Rajoy, Ran Roberra sartu gukek, eta Ni ustaia eskerrera eta ustaia eskubira. Alde batean, Ez. txikitatik gazte badaitu eskerra eta eskubira eta PPP iniesta, zera. Anastasio, eskerrik asko, gurean izateagatik. Eta gaurko saioa, amaituko dugu, inpostaz pasaizu bintzat, zure kanta bestuz. Eta badakizue, datorren astean ere, hemen izango gara, beste kanta mitiko batekin. Sí. Ran, Robert, ran, po, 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 po. Ran, Robert, ran, po, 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 po. Ran, Robert, ran, ran, Robert, ran, ran, Robert, ran.